Ez dira momentu onak, ez? Denok momentu txarrak ari gara pasatzen, eta nik uste dut arduraren momentua heldu dela, ez? Eta, bueno, lehendakariak luzatu zuen berezkua legealdiaren hasieran eta luzatuta dauka akordioak lortzeko eta bereiziki ekonomi gaietan, ez? Eta, bueno, gure aldetik ez da izango problema akordioak lortzeko. Erreforma honekin ez dela enplegua sortuko, baizik eta guztiz alderantzizkoa, ez? Despiduak errestea eta orduan enplegua ez sortzea. Baina, bueno, ikusiko dugu urrengo hilabetetan nola doan. Aldarrikapen horrek, berekin dakar, ongizatearen Europako gizartea eraikitzeko eta mantentzeko adinekoek gizartearen eta ekonomiaren alorrean duten garrantzia onartzea. Ildo horretan, Eusko Jaurlaritza zahartze aktiboari lotutako hainbat proiektu bultzatzen ari da aspalditik. Ikuspegi berri bat adinekoei bideratutako politiken plangintzan, non kolektibo horren autonomiaren sustapena, kolektibo horrek dituen lehentasunekiko errespetua eta konpromiso soziala biltzen diren.